Iten lango zerak, pago buruek, pago mokorra esaten jako, arromatan duzena nusie, tripeti, trongotik gora dauna, haiki finden dira biltan. Barrenean. Da gero, erditi itxinako izulu bat. Da, hain ganean doa, gero, igurlo die. Da nahi hanbedo igual, inguru guzin hanbedo igurrek igual, erredondoan. Da, erditi izulu gora. Da gero, ari, apurka-apurka hanbezu, mehai finte. Da gero, finneako idea. Da gero, iduri esaten jako. Iduri egizimedau lur baltzak, da oronak, tapetak lituteko. Eta iduri hori zer izaten zen, aurrekoetan... Aurrekoetan honeko topo euskura haixit izan hona. Aurreko iketza guziko leku, botoa esaten jako horregi. Botoa? Botoa. Esaten jako. Hazan lur baltza, txurre horretu eta ere hondo tapo gasa. Da gero moten jakon zue guiko puntetik, bera. Bai. Da, zu izitute honean, hartze honean behan hartu behar zuek. Betiko etorre behar egosten esaten jako. Da, betiko etorre behar egosten. Da, haiten zan ganea tapo. Da, gero, asiak ezeo zerinde edo zerak aldarri betera mokorran bitarte matak isi euskero handi zu burdetu guen. Da, hain behar zinekon bete. Igurrekaz, da tapo gondota. Ada bete garrie. Bai. Da gero inbea da, azkenean, egosten da honean, beren beriko onongo palu luzu bategaz, besangea zateakon, porrera ez jok bilta guzti. Ez dutu egiten.